Gaur, bi alfilekin xake mate nola ematen den ikusiko dugu. Bi alfile ematea egiteko egin behar duguna erregea izkina batera eramatea da. Posizio honetan, pieza guztiek zeregin bat betetzen dute. Zuri lokiko alfileak errege beltzaren ihesa saihesten du. Beste alfileak xake ematen dio, eta errege zuriak ihesa ere saihesten du. Eta posizio honetan alfilea ere babesten du. Izkin kontrakoan, noski, alfilek bestearen betebeharra egingo dute. Nola iritsi begera posizio honetara. Ikusiko dugu metodoa ez da era azkarrena matea emateko, baina erraza da gogoratzeko. Hasierako posizio honetan bi alfilak elkarrekin daudela ikusten dugu. Hau garrantzitsua da. Bi alfilak elkarrekin daudenean elkar babesten dira, eta erregea mozten dute. Hau da, ihesa babesten dute. Baina beraiek bakarrik ezin dute erregea izkinera eraman, eta hori egiteko erregea beharko da. Beraz, lehendabizi erregea aktibatu behar da. Pieza nola dauden kokatuta ikusita izkina logikoena errege beltza bidaltzeko H8 izkina da. Bi erregeak alfilek osatzen duten eztiaren bi aldietan daudelako. Erregea aktibatu dugu. Eta orain alfilak erabilita erregea bultzatuko dugu. Alfilak elkar babesten dute. Gogoratu formazio hau. Horrela errege beltzak ezin ditu atakatu. Orain, alfilak xake eman diezaioke errege zuriak ihesa babesten duelako. Hau da, errege beltza ezin da eztiaren beste aldera pasa, eta izkinera bultzatzen dugu. Orain, ezin dugu beste xake bat eman. C5 ez dagoelako zainduta. Eta orain, bi erregeak eztiaren alde berdinean daude. Beraz, erregea erabili behar dugu hori saihesteko. Orain bai eman diezaiokegu xakea, ihesa babestuta dagoelako. Hemen ikusten dugu alfilek elkar babesten dutela, disposizio honetan. Errege beltzak ezin dituen ez alfilak eraso, erregea erabili dezakegu lauki gehiago kontrolatzeko. Errege G5 jokatzen bada, erregea mugituz gero gehiago bultzatzen da errege beltza. Eta orain, eztia egin dugu berriro. Joan gaitezen aldaera nagusira. Hemen, era askotan jarrai daiteke, baina alfilak elkarrekin mantenduz errazena da. Orain, alfilekin ezin diogu xake eman erregeak jango lukelako. Eta lehen bezala erregea erabili behar dugu, errege beltza bultzatzeko. Orain, alfilea erabiltzen dugu erregea bultzatzeko. Posizio honetatik aurrera buruz jakin behar dugu nola jarraitu. Mugimendu batzuk ez direlako oso naturalak. Eta orain arte jarraitu dugu metodoa ezin dugulako gehiago jarraitu. F8ra joango bazen erregea, errazago izango zen matea. Gero ikusiko dugu. Alfilak G6 jake, erregea G8. H8ra mugitzen bada errege beltza, gero ikusiko dugun posizio batera iritsiko gara. Aldera nagusian ikusiko dugun gauza berdina egin behar da. Alfila H6, erregea H8, alfila H5. Mugimendua oso misteriotsua da. Eta ondo gogoratu behar dugu. G6tik alfilak H7 kontrolatzen zuen. Gure helburua H7 erregarekin kontrolatzea da. Errege H7, errege beltzak alfila errazten du. Eta orain erregea erabili behar dugu. Errege G5, errege H8. Beren dio nora mugitzen den errege beltza. Gero ikusiko dugu ze gertatzen den G8ra mugitzen baldin bada. Errege G6, hau da gogoratu behar dugun formazioa. Erregeak H7, G7 eta F7 kontrolatzen ditu. Alfilak F8 kontrolatzen du. Beraz, orain erregeak eta alfilak egiten dute ezia. Errege G8. Orain lauki zuriko alfilak ez du ezer egiten, eta mugi daiteke G8 kontrolatzeko. Alfilak G4, erregea H8, eta hemendik aurrera xakeak eman. Alfilak G7 xake, erregea G8, alfila E6, xake mate.
Erregea G8ra mugitzen bada, diferentzia bakarra H8an emango diogula ematea da. Zureak egin behar duena ez da aldatzen. Erregea G6 berriro daukagu jakin behar dugun posizioa. Erregea H8, alfila G4, alfila tera, erregea G8 eta hemendik aurrera xakeak eman. Alfila 6 xake, erregea H8, alfila G6 mate. Lehen utzi dugu aldaera bat ikusteke. Posizio honetan F8ra mugitzen bazen errege beltza, errege F8 orain errazago lor dezakegu gure helburuko posizioa. Xake eman. Alfila H6 xake. Erregea G8, erregea G6. Eta hemen daukagu berriro helburuko posizioa. Eta adibidez, erregea H8, alfila G4, erregea G8, alfila 6 xake, erregea H8, alfil G7 mate. Lehen ikusi dugun matea lortu dugu. Eta hau izan da dena, eskerrik asko hor egoteagatik eta hurren arte.